inaugurazio honetara hurbildu zareten guztioi, ikusten dezuenez, Santa Isabel jaietako txupinazoan bezala, balkoian jarri naute hizketan, baina ez gatoz, ez festei hasiera ematea, baina bai bagatoz proiektu garrantzitsu bati hasiera ematera, eta beraz, okasioak segurazki eskatzen zuen, hemendik hizketa egitea. Izan ere, gaurkoa mugarri garrantzitsu bat dalako Usurbilgo udalarentzat, eta esango nuke mugarri garrantzitsu bat dela ere Usurbilgo herriarentzat. Izan ere, Txirikorda, belaunaldi arteko etxebizitza komunitarioa martxan dago, herri proiektu garrantzitsu bat, proiektu ere aitzindari bat. Bai aitzindaria Usurbilen eta aitzindaria Euskal Herrian. Nola sortzen da Txirikorda edo proiektu hau? Usurbilarro garenok badakigu auzune hau, Ugartondo, auzune berri badela, gure herrian, eta garapen urbanistik honetatik eratorrita, udalak aukera sortzen du ekipamendu publiko bat eskuratzeko, eta ekipamendu publiko honen erabilera zehazteko, herriko azterketa sozialen inguruko, herriko behar sozialen inguruko azterketa bat intzan, eta ikusi izan, zeudela bi behar sozial zergaitik ez, bertatik eraikin beretik erantzutea. Batetik ikusi zen, gazteek, herriko gazteek, emantzipatzeko nahia eta beharra zeukatela. Izan ere, zoritxarrez, gaurkoz oraindik ere, oso zaila delako, emantzipatu alizatea, etxe bizitzen prezio eta baldintzengatik, eta noski emantzipatu gabe, nekeza da bizi proiektu propio bat izatea, bizitza buru jabe bat izatea. Eta beste alde batetik ikusi zen adinekoen artean ere, badaga zegoela eta badagoela gaur egun ere bizitoki egoki baten premia ez. Ez dira gutxi gaur egun etxean bakarrik sentitzen direnak, edo etxean irisgarritasun arazoak dituzten pertsonak, etxea handi geratu zaienak, eroso mugitzeko arazoak dituztenak, eta gainera, konpainian bizi nahiko luketelak. Eta horrela bada, erabaki zen ekipamendu publiko honek emantzipatu nahi zuten gazteei, eta konpainian bizi nahiko luketen adinekoei bientzako izan zitekeela. Eta uste genuelako, seguru gaudelako, bi kolektibo horiek bateratzeak baduela indar gehigarri bat, eta seguru gaudelako bizikidetza berazgarria izango dela bi kolektiboentzat. Eta gogoeta horretatik eratorri zen, hain justu, Txirikorda izena bera ere. Aurretik, eskerrak eman nahi dizkiet, orduko alkate Xabier Arregiri eta udal taldeari, Alaitz, Jone eta konpainia, proiektu hau proposatzeko izandako ausardia eta erabakimenagatik. Lehen hasia eurek ere intzuten eta horri esker loratu da proiektu ederra. Prozesuaren eduki nagusiak 2019ko urte hasiera hartan, helduekin eta gazteekin osatutako parte hartze prozesu batian zehaztu ziren, ikusten zelako interesgarria gerora bizilagun izango ziren bi kolektiboei ematea ahotsa, ematea hitza, proiektu honen eduki nagusiak zehazteko, eta hori izan zen prozesu hartako egiteko nagusia, eta prozesura giltzarria izan zen, eta prozesu hartan bidelagun izan genuen Iritikat kooperatiba, eta haiei ere, ez dakit hemen dauden, baina hala bada, haiei ere eskerrak eman nahi dizkiet, proiektu honetan hasieratik sinistu zutelako, bultzatu eta animatu gintuztelako aurrera egitera, eta proiektu hau hezur mamitzen eta edukia josten eta mamitzen lagundu zigutelako. Eta nola ez, prozesu hartan ere, euren alea jarri zuten herritarrei ere eskerrak eman nahi dizkiet. Izan ere orduan definitutako ia eduki guztiak barnebiltzen dituelako egun martxan daukagun proiektuak. Izan alderdi sozialari lotutakoak
edo izan hirigintzari lotutakoak. Eta eskerrekin jarraituz balioan jarri nahi dut ere, prozesu hartan proiektu arkitektonikoa egin zuen LZB taldeko arkitekto taldea ere. Hirigintza feministaren adibide eredugarria delako Txirikordako eraikina. Proiektu honetatik sustatu nahi diren helburuak, balioak eta sustatu nahi den eredu komunitario eta belaunaldi artekoa lortzeko berebiziko garrantzia delako eraikinaren egituraketa, eraikinaren diseinua eta uste dut betean asmatu zuela eta haiei ere eskerrak. Eta eskerrekin jarraituz ere aurreko udal taldeak egindako lana ere balioan jarri nahi dut. Izan ere parte hartze prozesutik eratorritako txosten teoriko hura praktikara eramateko izandako ausardiagatik. Bidea ez da erraza izan ez denez, bai Lurrek, Beñatek, Lukenek eta konpainiak oso ondo dakigun bezala. Baina zailtasunak zailtasun, proiektu honen gauzapenean asko ikasi dugula esan dezaket, eta proiektu berritzaile bat den aldetik ikasteaz gain ere gozatu egin dugula. Gozatzea ere badalako gure lanaren eta egitekoaren parte. Udalak inbertsio handia egin du hemen, 2.400.000 euroko inbertsio bat egin dugu hemen, eta esan berdet, Giltzarria izan zela ere, bere garaian Eusko Jaurlaritzatik lortutako diru laguntza, 650.000 euroko diru laguntza lortu genuelako. Eta zer dan Txirikorda, Jon Mikelek. Piskat azalduko izuet proiektu zoragarri hau zertan datzan. Hemen aurrean dezuen eraikin hontan 16 etxe bizitza dauzkagu. 4 etxe bizitza dira 2 logelakoak eta 12 logela bakarrekoak. Hasieratik bermatu nahi izan dugu belaunaldi arteko oreka, baina oraintxe bertan proiektua martxan jarri danean 10 etxe gazteentzako bideratuak dira eta 3 helduentzako. Helduentzako bideratutako etxeen artean 3 gutxi gelditu dira eta erabakia hartu dugu pixkat aurrera begira egon daitezken behar erantzun ahal izateko eta oraintxe bertan izen ematea martxan jarriko da, etxe hauek bete ahal izateko. Eta pixkat sarrera baldintzen inguruan hizketan, kolektibo bakoitzak bere sarrera baldintza propioak izan ditu eta etxe bizitza esleitzeko modua ere ezberdina izan da. Gaztion kasun, adintartia 18-30 urte bitartian kokatzen da eta behin gazte bat etxe honetan sartzean gehienez 5 urteko egonaldia izateko aukera dauka. Helduei edo adinekoi dagokionez, 65 urte eta hortik gora dutenek dute aukera etxe proiektu zoragarri honetan sartzeko eta baita ere 5 urtetarako esleitzen zaie egonaldia, baina 5 urte hauek pasata egoerak berdina jarraitze baldin badu, baita ere bertan jarraitzeko aukera izan dezakete. Etxe bizitzak publikoak dira, agurtzanek esan bezala Usurluko udalaren jabetzakoak dira, beraz hauek uzteko edo lagatzeko modua errentamendua edo alokairua izango da eta errentamendu hau 2 motatakoa izango da. Alde batetik dirutan 80 eta 300 euro bitarteko alokairuak ordaindu behar izango dituzte bertan bizi diranek eta bestetik hilero 8 orduko lan komunitario bat bideratuko dute, gero hobeto azalduko dutena bertan bizitzen jarri dian partaidek eta pixkat hauxe, zertzela nagusik Txirikordaren ingurun. Edo ekipamendua dela, labur esan da pertsona ardatz izango duen arreta eredu komunitarioa ari gara eraikitzen, non zaintza beharrean dauden herrikideentzat komunitateak eskain ditzazkeen aukerak artikulatu nahi dituena, ez? Eta beraz, Txirikorda bada ere komunitatean elkar zaintzeko espazio bat, bada elkar zaintzarako proiektu bat, eta zaintzari ere ikuspegi prebentibotik heldu nahi dion proiektua. Espazioari dagokionez, Jon Mikelek esan du, 16 etxe bizitza dira, 2 espazio mota ditu,
alde batetik dago espazio pribatua da deitzen dioguna, etxe bizitza bera, apartamentu txikia dira, eta apartamentuetan norberak bere espazio propio gela, egongela bat eta logela bat duten. Eta espazio komunitarioak diseinatu dira bizitza kolektibo hori, bizitza komunitario hori, belaunaldi arteko bizikidetza hori garatu ahal izateko asmoz edo helburuz diseinatu dira, eta espazio horiek dira sukalde eta jangela komunitario bat, uste dira soziedadea ditzen diozuela, ez? Garbiketarako gune bat, eta erabilera anitzeko gela bat. Erabilera anitzeko gela beran dago helbururekin diseinatu zen. Alde batetik txirikordak ere, eta txirikordatik landu nahi diren balioak gizarteratzeko, lantzeko, eta jardun horretarako espazio bat izateko, txirikorda komunitateak berak antolatu ditzazkenak, baina eraberen ere txirikordak ekarpen bat egin nahi dio auzune honi, ekarpen bat egin nahi dio herriari, eta beraz, gela hori ere erabili dezakete, bai auzotarrek, zein bestelako eragilek ere. Etxe bizitza hauek iazko maiatzean esleitu genituen, txirikorda arautzen duen ordenantza bat ere osatu genuen, eta hor dago dena jasota. Eta ordenantza horretan esaten zen ezinbestekoa zela txirikordara bizitzera etorri aurretik bizilagunek prozesu propio bat egiten. Eta injustu horretan aritu dira beraiek azken hilabete luzeetan. Ezinbestekoa ikusten genulako, bapatean esleipen batetik etxeak tokatzen dira, baina naiz eta Usurbil ere herri txikia izan, eta danok agian bistaz ezagutu, importantea zela bizilagun horiek, herritar horiek, beraien prozesu propioa egitea. Bai, elkar ezagutzeko, aliantza josteko, komunitate izaera hori lantzeko, txirikordaren edukiak ere barneratzeko, eta txirikordarekiko proiektuarekiko babes hori eta konpromiso hori lantzeko, eta horretan aritu dira. Horretan, prozesu horretan bidelagun izan ditugu ere iritikat eta zabalduz kooperatibak, eta haiei ere eskerrak eman nahi dizkiot, eta tartetxo hau baliatu nahi dut ere prozesu honetan burubelarri aritu den Garaziri eskerrak emateko. Haupa zu, Garazi, benetan lan bikaina egin dezulako. Nola ez, eskerrak eman baita ere txirikordako bizilagunei,